Tere Irastortza, Gabon, ongi etorri. Baita zuri ere, eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko. Zuk, oroitzapen asko dituzu korrikarenak, badukazu zerbait? Oroitzapenak ez dakit asko izaten ditu da, baina bizipen batzuk eta toki batzuk oso gogoan ditut bat, eskainitzi datenean lekuko hartzea, eien nengoen, Euskal Idazleen Elkartean, Donostian, eta, bueno, izan zen oso momentu berezia. Bigarrenean, azken kilometrura egiteko jantzinuenean petoa, pixkat, petoa eta patua baliz bezala ez da, eta nahiz eta etzan nik idatzitako testu bat irakurri behar nuena, pentsatzen nik ere nire lekukotasun bat emango nuela, eta benetan oso momentu ahaztu ezinak dira. Bai, hori 2005 urtea izan zen, 14. edizioa oso okerrez baldin gaude, eta Euskal Idazleen Elkarteko lehendakaria zinenez, zuk irakurri zenuen mezua. Bai, bueno, irakurri nuen, uste dut Euskal Idazleen Elkarteko lehendakaria nintzelako, baina Andoline Eguzkitzari egokitu zitzaion mezura idaztea. Eta nik enuen ezagutu mezua, atera arte, lekukotik atera arte, ez da? Ze urduritasuna, ez da? Bai. Korrikako mezua irakurri behar, eta ez zenuen ezagutzen. Bai, eta orain arte denbora askoan ez akordatu ze sensazioekin, baina gogoan dut egin nula iriki eta gora begiratu, eta aurreneko gauza ikusi nuena izan zen, nolabait, Euskaldun berri baten ikuspegia, ez gu Euskaldun zarrak, Euskaldun berriak ikusten ditugun bezala baizik eta berak hizkuntzarekiko egiten zuen deskubrimentua, ez da? Esaten zuen guk zuen aldean abantaila badugu, ez? Eta akordatu nintzen berarekin, zeren eta hitz egiten genuenean, eta beti izan zehatza hitzekin da. Laranja zukua ez, laranja hura eta... Etorri zitzaidan nolako, bai, oso berezia, bai. Irudi bat, ez da? Andoline Eguzkitza euskaltzainari buruzari gara urte bete lehenago zendu zelako, irakurri zenuen zuke mezua, eta urte hartan omenduak izan ziren, oso presente izan ziren, euskaraz bizitzeko, euskaraz ikasteko hautua egin zuten haiek guztiak. Bai, hain zuzen ere nik uste, izango zala Euskaldun berrien figura goraipatzen zuen aurreneko korrika, ez? Zeren eta ordura arte batez ere euskal kulturaren alde egindako euskaldunak edo omendu ziren. Baina egia da, Euskal Idazle Elkarteko kide bezala jakina dela Euskal Idazleak ere, apustu handia egin zutela Baionan elkartu zirenean euskara batuaren alde, ez? Eta haien artean zenbat euskaldun berrin zeuden, eta euskal literaturaren indartzean zenbat euskaldun berri egon diren, ez? Adibide bat jartzeagatik, Gabriel Arestibera, Baionan Antzana, esango dut, Txillardegi bera, eta zenbat gehiago, ez? Eta nik uste dut, maila hortan ere, bazala euskera ikastera, aekara eta euskaltigetara joaten zen jendearen aldeko aldarri bat, eta ezain beste euskerarena. Tere, 2005 urte hartara arte, mezuaren idazle eta mezuaren irakurle guztiak gizonezkoak izan ziren. Zu izan zinen lehendabiziko emakumea mezua irakurtzen, nolabait bide bat urratu zenuen, hor? Horretaz bai izan nitzela oso konstiente, baina ez korrikako lekukoa eramanuelako, baizik eta aurreneko aldiz Euskal Idazleen Elkarteko lehendakari nintzen eta aurreneko emakume izan nintzen, bai elkarte hartan, eta gerora, UEUn, itzultzaileen elkartean, eta bat eta beste, gerora beste emakumezko batzuk etorri ziren. Baina bai beti izan zela oso konstiente, euskararen gorputza eta gogoa, eta sena, izan dela emakumezkoena, eta andereñoak, emakumen batza gerra horretik, erakusleak, irakasleak, zemat emakume egondan, eta normalean egin dugu lana, baina beste batzuk idatzi dute historia. Eta hortik aurrera mezu sortzaile eta mezu irakurle bezala emakume gehiago protagonista ere ikusi ditugu, Ilaski Serrano, Pirritx eta Marimotot, Mirena Muriza, Lore Agirre, Lujambio,
Aurreneko 2 edo 3 esango nuke neska eta emakume izan direla. Ez dakit Miren Amurizak bere gixara irakurri zuen, ala aitarekin esango nuke. Oneski eta Kike. Oneski eta Kike. Bueno, uste detola, bai, gu ere azkenean bat idazlea eta beste irakurlea. Ari da bide bat urratzen. Ari da bide urratzen. Bai, dudagabe. Izenak gerozta gehiago dira emakume. Bai, dudagabe. Eta hori ere bai sentitu nuen, herri bat ikusi nuen, bueno, egizateko bidean jarri nintzenean, debrazete, bueno, guk esaten dugu debrazete bezala eraman ninduten. Enekien oran ninjoan, egan bezala ez. Eta bai, emakume pile bat ikusten dituen, eta hori ere unkigarri izan zen. Hori ere presentea okazu, ez da? Pentsa, aurten elurra izan dela, baina hor garai bateko bideak ikuste ditugu, eta horre elurra galaki. Horre badago elurra, bai, hau Euskal Herria da, ez da? Hori da Euskal Herria ez da, ere, elurretan hasi ginen, eta orain eguzkitan ari gara korrika egiten. Eta beha, udaberrian etorri da elurra, eta pandemiaren ostean etorri da baita ere piztualdi hau, ez, euskararentzako. Bihar zuen herri ingurura gerturatzen denean, hor, euri pixka bat edo badago iragarrita? Bai, badaki, atxaldean mintzat seguro, eta goizean ere, bueno, guk goizean egiten dugu umekin ikastolan, korrika, goizean egiten dugu, eta atxaldean zazpiterritakoa bintzat, hor, helduekin egingo duguna, hor badakit, ala emana dagoela. Tere, zenbat aldatu den korrika, begira irudia bai. Haze irudiak, ere? Ze gauzak ikusten diren nola aldatu diren furgonetak, diseinua, koloreak, jaskerak, gizartea bera ere, bai? Gizartea bera ere, bai. Errazagoa da orain korrika egitea, baina nik uste beti korrikak euskararen alde aritzeko indarra pizten duela eta ez zerbaiten kontra, eta euskara behar du beti aldekoa bilatzea, eta nik esango nuke hainbeste urten ondoren izan magia bat badaukala korrikak, eta beti unkigarria dela. Eta ni asko unkitzen hauena da, generazio arteko, belaunaldi arteko, ze hori ez? Lotura horiek, ez da? Lotura hori, eta herri txikietan, eta nola bihurtzen den, espaldi ikusiztezun jendea ikusteko, eta bai. Bihar egingo duzu korrika herrian, igandean Donostiara? Ez dakit, handio ez da pentsau, behi esateko handio astea daukete. Antolatu beharra, ez da? Antolatu beharra, ni gaur eta biharkoa. Eta importantea, badakigu oso guraldi hona egingo duela, beraz? Plan egiteko modukoa. Hori da, gaina itxasoa eta gauz asko, Bateri Irastorza, plazer bat izan da zurekin hitz egitea, eskerrik asko eta jarraitu korrika. Mila esker zuei ere. Ondo izan. Mila esker.